Kaixo, ongi etorri irabazi arte podcastera, ni nora naiz. Ni Olatz naiz, Learoko institutuan ikasten dugu, futbolan egiten dugu, eta hemen podcastean emakume kirolariak elkarrizketatzen ditugu. Olatz, 3. denboraldia da. Nik uste dut gure entzulek jada badakitera informazio guzti hori. Bueno, nora baina berriren bat ere egongo da. Seguro, bai. Bueno, berri guztiak mesedez jarraitu gaitzazue. Gaur ere jokatu nahi duzu asmatzera? Miruzte prestatu duzu? Bai. Bai, venga. Denbora, Zarauztarra da. Joseba Arguiñano. Nora maitea, Joseba Arguiñano kirolari mitikoa da, bai. Vale. Bueno, ez du gehiago jokatu nahi. Nik aurkeztuko dut. Gaur gurekin, Lierni Osa harri jasotzailea etorri da. Kaixo, Lierni, zer moduz? Kaixo, ondo hemen zuekin guztua. Eskerrik asko podcastera etortzeagatik. Zuei eskerrik asko inbitatzeagatik. Ez daukazu itxura handirik Joseba Arguiñano hori egia. Ez. Naiz eta Zarauztarra izan, ez? Bueno, zu nola hasi zinen, esan dugu harri jasotzailea dela, zu egun batean jeiki, harri bat hartu, gero hurrengo egunean harri pisutsuago bat hartu, eta listo. Ba, pixkat horti digo. Ah, bai? Bai, hortik handikoa. Bueno, nik crossfiten 5 urte joan, hor nire lagun bat Andoni pentatloi munduan ibiltzeala, beak esan zian, probatzea guteko, azkenean beak etxe onduan daka harritoki, harriz betetako, entrenatzeko lekuai harritoki ditzei hau. Eta probatzea gunitzan, entrenadoriak bideo bat ikusi zuen, hortikan esan zean hilabete txapelketa bat ospatze zala zarautzen bertan harri baldarrana, eta esan zena prestongo nintzen berekin juteko txapelketa horta. Lehenengo urtia zen neskak parte hartze genula txapelketa hortan, eta ilusio behintzin, esan da gabe 5 entrenamentu iteko denbora eman zigun, eta hor ginen, lehenengo txapelketara. Eta, klaro, nik harri baldarrak bakarrekan probatu nitun, eta, jarraitzeko bezala, beste harria probatu nitun, nahiko ondo emate zitzaitela ikustezan, da, aurrea jarraitu da. Eta hasiera baten, nola jarri zinan ikusten harri ezberdin mota zeudela, azkenean, zenbat motatako txapelketa daude edo modalitate? Pila bat, eta ni junitzanean, enekan ideikan. Daude, harri baldarrak diala irregularrak, itxasotik edo menditik hartzeian harriak landu gabe, forma daka eta jasotzen zaio bertezu. Vale. Dala, nahi gehien gustatzen zaiten modalidadea azkenean ezin dezulako entrenau harri horrekin etxian. Zan da, jutezea txapelketara, harri hori lehenengo aldiz ikutzezu, eta, klaro, beste harriak, zilindroa kubikoa da bola diala erabiltzeianak Euskadiko txapelketan, Gipuzkoakoan, hoiekin etxian entrenatzezu eta harri hoiek eramate dituzu plaza eta hoiekin konpetitzezu. Zureak dien harriekin? Zureak dien harriekin, klaro. Orduan zuk etxean harriak dituzu? Bai, etxean, entrenatzeko lekuan. Bakoitzak bere harria daka, adibidez zilindroa, bakoitzan alturan arabera altura batekoa da, kubikoara bai, klaro, hemen sartu berdez, orduan oso handi alin bada batzuietzai esartzen, orduan bakoitza bere tamainako harriak dazka. Ostras. Eta teknika ere ikasi beharko da, ez? Eta zuretzat zein da, ze izan da zaiena ikasteko? Niretzat dudai gabe kubikoa, dala karratua. Eta pila kosta, ja 3 urte joa eta uantxe uste hartu diotela nik puntua harri horrei. Bestiak egia da, hasieratik nahiko ondo emateritza izkiten adibidez bola hasieratik nik uste crossfiten bai gerriko kolpia asko erabiltzealako, baina harri mota hau da zaiena eta egia da ja pixkat hartzei osunean gehien gustatzen zaizuna harria izatea dakala. Orduan, crossfitak eta harri jasotzak zer ikusia dute edo? Nik uste gauza batzutan baietz, adibidez teknikoki ez. Teknikoki adibidez crossfiten alterofilia asko itea, eta alterofilian beti da bizkarra zuzen, ondo jetxo eta harrian da justu kontrakoa txepate berdezu pixkat, gero atzea bota berdezu, baita ez dakit. Eta zena jo ezu, gaur egun crossfita edo harria jasotzea? Guantxe bertan harria jasotzea. Egia da ez detela ikusten igual oso luzeako kirol bat, ze oso, bastante gogorra da, egia da guaine neskak asko eskatze dituela plazetan, da orduan azte bukarero zerbait dakau, hori alde hona badaka, ena izkegatzen horregatikan. Baina, karo, ere gorputzak pixkat deskansuare eskatzen, orduan, epoka hontan harria, ez dakit, maite mindu bezala iteu. Bai? Ze guai.
Eta orain, plaza aipatu duzula Arro Herriko lehenengo edizioko txapelduna zara. Bai. Eta nolako izan zen esperientzia hori edo? Ba, nahi pilat gustatu. Nik uste, harri jasotzaileak izan dianak urte askoz, igual formatua ez zitzaien asko gustau. Ze azkenean, plaza bat izan berrian, o frontoi bat izan berrian, plato bat. Kiston montajeakin foko pila bat, musika jartze zuen, gero igual, 3 minutuko lan baten 10 segundu, osea, bukaerako 10 segundutan musika jartze zuen. Osea, nahi kriston pila gustatu zitzaiten, baina nik ulertzet, urte asko diguan harri jasotzen dala, plaza hotz-hotza, publikoa isilik egoteala, beste, oso desberdina da, ez? Orduan, nahi pila gustatu zitzaiten, gaina hori, Karmele Gizasola dala Euskadiko txapelduna ez dakizen bat urtetan, berekin tokatu zitzaiten ekipuan, eta goza bat izan zen. Ze fuerte, Karmele gurekin egon zan hemen ere. Bai, entzun dut, bai. Kotillatzen ibiliztea. Bai. Agiaztu zea gure fan totala, Zuk esan dezun bezala, geroz eta emakume gehiago eskatzen dituzte plazetan, eta zergatik uste duzu eskaera etorri dela? Feminismoaren kontu batengatik, nahi dutelako parekatu, ala benetan augean dagoelako harri jasotzaile emakumeen alor hori? A ber, nik uste augean dagoela, baina ez dakitan interes puntu bategatik, ze azkenean, guain arte plaza dana muti ez beteta zeuden, osea, etzan neskaik ikusten, eta neska bat ikusten batean oso arrarua zen, ez? Nik aurten ikusitut plazak neskaz betiak, muti gabe, eta, klaro, ez dakitan interes puntu bat da honorratzean, edo benetan nahi dian neskak ikusi ez, hori ez dakit. Bueno, egia da, errealitatean geroz eta neska gehiago daudela, ez? Eta azkenan horri abantai bada. Bai, eta leheno igual pixkat zaiagoa zen neskak lortzia, ez? Azkenean udaran herriko festadanetan ibiltze geha, bueltaka, erakustaldiak iten, eta, klaro, ez zeuden hainbeste neska festadanetan juteko. Eta hauen egia da, geroz eta gehiago gaudela, eta goza da. Zuek kobratu iten duzuen lana da, plazeta gutia? Bai, lana da. Nik uste gaur egun moain gozbentzat ezin da hortik bizi. Azkenean, kobratze deu erakustaldiro edo txapelketaro, ez dakau hilabetero. Entrenatzeagatik ez dezue kobratzen? Ez, hori da. Eta lesio bat balin badakazu, diru sarreraik ez dago. Claro. Eta gero, enteatu geha gainera, 2 mundu uztartzen dituzula, Hannah Montana bezala, eta harria jasotetik aparte, makillatzailea zehala. Bai. Eta egin duzte txantxaren bat, ze ez dira oso parekoak harria jasotza eta makillajea. Egiten dizute txantxaren bat, en plan... Bai, a ber, nik uste duain ja danak oitu, osea, plazetan nik uste jenean ja oitu diala, baina, klaro, ni harria jasotzea guten naiz, askazala, naranjakin, horiakin, berdiakin, eta beti bezala makilla, eta esanet, baina hori, crossfitea guten naizen bezala, esanet, hola naiz, eta... Zure bizitzaren parta dela baita. Hori da. Eta txapelketak ere irabazi dituzu makillatzen? Bai, 2015an egon nintzen Madriden txapelketa baten, estetika, etan makillaje konkreto, baizik eta estetikako txapelketa baten, FP-ko txapelketa bat izatea, eta irabazi nunez, junitzen Europeoa, Sueziara, eta gero mundialea Brasilia. Zer? Konpetitzea, bai. Ostras, bidaiatu dezula, gehiago makillajearen gatik harri jasotzetik. Bai, urrunago igual, bai. Harri jasotzean hona izan da, hori, Euskal Herria ezagutzen nahi naizela, gero, Asturiasen bai batzuk atea zaizkit, erakustaldi batzuk, Madriden, hola, baina bai, egia da makillajea edo estetikakin urrunago jo naizela. Jo, eta zer nahiago dezu? Bat aukeratu beharko baztenu? Buah, oso zaila, oso galdera zaila, porque biak dira, gehien ez igual harria, baina kirola eta makillajea nire bizitzan beti ondian ez dakit. De hecho, guantxe justu begitik operau naiz, eta egon behar nun, 2 aste o 3, kirola gabe eta makillau gabe. Eta izan da, izan da, como nahi taindezu nire 2 gauza, behar dituten 2 gauza kentzen. Orduan, gelditu zea guztiz, ez? Bai. Eta nik kuriositate daukat, nolakoa da makillaje edo estetika txapelketa bat? Txapelketa hau zan, 3 egun,
ostirala larunbat igande, eta zan, imaginau, goizian tratamentu fazial bat, arratsaldean pedikura bat, gero hurrengo egunean makillaje bat eta manikura bat, eta hurrengoan estensioak eta beste depilazioa. Eta gero baloratzea dana. Osea, da pixkat aktuazioa. Osea, nola lantzezun baina pixkat aktuatzen bezala. Claro. Bai. Zure makillajea gutxartu dizula, olat? Agian, nun bai? Inoiz, juntzaitezke txapelketa batean? Bai, eta zu maniki, igual ez? Ni maniki izango nahi. Bai. Bueno, aholkoa eskatuko dizugu, juten baldin bagea. Bai, ni prest. Eta hemendik aurrera etorkizunerako planak badituzu txapelketaren bat edo... Egia esan da, guk gure entrenadoria da oso gogorra. Palo bueno y palo malo. Osea, eta, claro, lo bueno es que, txapelketa dan eta jutegea, egia, gu ekipuan entrenatze dugunak batea zazpinezkagea, eta zazpiro jutegea txapelketa dan eta, osea, ez diguzten ez da aukeratzen, dan eta jutegea egia esan da nahiko taia ona emate du, gogor entrenatze deulako, eta serio hartze deulako kirolau, eta orduan, ni txapelketa danetan saiatzen naiz dana ematen, eta txapelen bat iristen bada, nik pozik. Orduan, kirol nahiko individuala da, baina gero beste neska batzuekin entrenatzen duzu. Bai, kirola bai da individuala, baina bakarrik ezin dezu ezerrein. Osea, nik nahi bat gaur entrenau bakarrik ezin dut, porque norbait berdet zinturoia jartzeko, norbait berdet harria botatzetenean botarekura jartzeko. Orduan, bai da berez kirol individuala, baina hori beti norbait berdezu. Eta hori izan dut, guain zazpinezka gaude, kriston ondora mategea, eta entrenamentuak hain gogorrak dira, eskerrak bata bestiakin gauden, porque bestela ez genuen aguantauko. Ni de hecho, hasi nintzen nian neska bakarra nintzen, lehenengua izan nintzen, bai, eskola honetan, lehenengoa izan nintzen, eta oso entrenamentu gogorrak itezitza izkiten ni bakarrik entrenatzaileakin, eta buiaka. Oso gorra. Eta guain egia da, asko zerrexo. Eta zergatik esango zenuke geroz eta neska gehiago daudela? Propaganda moduko bat egin da, era natural batean neskak geroz eta gehiago apuntatu dira? Nik uste guain arte neskak etzuela ez da planteatzen kirolontan hastia. Ni adibidez, justu guaintxe emakumien eguna datorrela, guain dela urte bete honitzen ikastolan, pixkate emakumia kirolian hitz egiten, eta nik uste ikusten ditun umiak inoiz etzuela planteau kirolau probatziare, eta nahi entzun da gero esatezuela, nik nik harri jasotzaia nahi izan da, kiston ilusioa entzen, porque, claro, nik leheno nekin zeduela eskubaloia, futbola, saskibaloia, eta lau kirol gehiago, eta ez dakigu ere bai daudela alterofilia harri jasotzia, gero, herri kiroletan 17 modalidades berdin daude, osea, kiston kirolpia daude ez ditugunak ez da ezagutzen. Bai, guztiz, guk deskubritu ditugu kirolpila bat podcast hau egiteagatik. Bai, agian batzuk ezagunak zidanak, ezakit, justo softbola edo horrelako batzuk ezagutzen genituenak, baina ez genekienak, agian Euskal Herrian zeudenak, eta beste batzuk ez genituenak ezagutzen. Bai, eta gero harri jasotzian are badakigu harri jasotzia dagoela hor, baina askotan ez dakigu zer da. Osea, nahi beti galdetzen da, eta zenbat pixu jasotzezu. Eta, claro, daude txapelketak harri txikiak eta harri handiak, ni harri txikitak juten ez. Osea, orduan, zenbat pixu jasotzeten, 3.500 kilo aldizut ez da, baina, claro, dalako, ez dakiz zenbat minututan jasoitutelako, ez dakiz zenbat jasoaldi, orduan. Claro, ez dala dana, osea, nik uste harri jasotzea ikuste deula, aldan kilo gehiena jasotzea. Eta, eske, bi kirol desberdin dira. Eta astean zenbat aldiz entrenatzen duzu 3.500 kilo horiek jasotzeko? Entrenatze astean 2 aldiz beti, eta gero aste bukaretan nola erakustaldiak edo txapelketa eukitze ditugun, batzutan eukitze deularun batean erakustaldia, iganden txapelketa, normalean 3, astean 3, 2 izateiala harritokin, eta beste bat edo 2 plazan edo frontoian. Eta zenbat ordu? Ordu bat. Ordu bat? Bai. Osea, oso entrenamentu azkarrak dira, azkenean, zu harria jasotzen 3 minutu serio egiten badezu, ja txikiuta bukatzezu. Orduan, iteitugu normalean serie batzuk, orduan pixkat luzatzea, baina hori, adibidez txapelketa datorrenean, osea, entrenatzen badeu, imagino hori izan dutena 3 minutu,
osea, 3 minututan etxea jutezea txikiuta. Ua. Eta harria jasotzetik aparte, gimnasiora jutezea entrena modun, ala zein da beste entrenoren bat iten dezutena? Bai, bi egun hoiez aparte, crossfitea juten naiz edo gimnasioa, pixuzko ariketak egitea. Eta gero, errekuperatzeko, aipatu dugu lehen, pixka bat agian fisiora edo medikura jumarko zehala, ez? Bai, ni fisioa juten naiz hilabetero, como un reloj. Bai, azkenean, nik uste hori deskansatzia bezain importantia dela fisioa egun, porque beti da, mina eukigabe ere, pixkat soltatu. Claro. Tentsioak egongo diela gorputzen, ez? Hori da. Eta zerka hartzen du tentsio gehien gorputzan? Harri jasotzean, emateu igual gehiago bezuak edo bizkarra edo azkenean eltzi bezulako, baina dana hankak da. Gluteua eta hankak atzetik, osea, izkiuak, piat kargatzea. Gehien bat bolan, nik bolan hainitze da nik bolan bukau izan deu, 3 minutuko hain da lurrea erori eta ezin altza, osea, hankak xisko. Hanketatik piat sufritzea. Bitu, beste atal batean, kirolari bat etorri zen gure alorrekoa futbolaria da, bera atletikekoa da eta da Marta Sanadri. Eta berak galdera bat utzi zuen zuretzako. Beraz, entzungo dugu galdera eta erantzun. Galdetuko nioke, ea zenbat denbora daukan festetan ateratzeko. Bai. Ui, Igual jo entrenatzaileak. ez du entzun nahiko. Ez, oso gutxi. Aste bukalero hori izan dizuet. Erakustaldia edo txapelketa dakau. Egia da, izan naizela, baina ene izela bate parrandera. Ez zait asko gustatzen hori parranda eratia urrengo egunean ez naiz oso ondo sentitzen. Orduan, ez dakit, ez da faltan botatzeten zerbait. Hombre, egia da parrandan ateratzen baldin bazea, gero urrengo egunean harria jasotzea. Ez dala kirol bat oso lasaia. Ez. Eta hainzuk baduzu, aukera galdetzeko beste emakume kirolari bati, ze jakin nahiko zenuke zuk, beraz, hor daukazu kamara. Osea, ez dakit zeinentza da, Ez, anonimoa da. Bale. Emakume kirolari bezala, ze oztopo euki ditu bere kirolian, adibidez. Oso galdera, Oso ona? ona. Gehienok beti daukate zerbait erantzukoteko horren inguruan. Bai, zoritzarrez. Bai. Zoritxarrez, Bai. Azken galdera ingo diogu. Venga. Bota. Guk podcastean daukagu beti azken galdera bat berdina dana eta emakume kirolari guztiei egiten diguna. Eta galdera hau da. Ze aholku emango zenioke zure buruari 15 urte bazenitu? Ze aholku emango nion, igual inguruko jendea ikaso asko ez, inguruko gertuko jendea ikaso, baina gehiago giatzeko zure bihotza edo zure sentimenduakin eta gustoko desun hori itia. Oso aholku ona. Eskerrik asko aholkua gati. Kontuan eukiko dago. Bai. Hori da. Bau izan da dana, ez? Bai, nik uste, hola, momentu batean, elkarrezketa guztia egin dugula. Oso azkar. Mi esker retortzagatik, Lierni. Zuei, oso gustago naiz. Gu baitari, eskerrik asko. Bai. Eta hori, beste batera arte. Hori da, urrengo astera arte. Eskerrik asko entzuteagatik. Agur! Aior!